Osasun departamentoak arreta jarraituko 3. gune bat ireki du arratsaldeetan Iruñan gripearen epidemiari aurre egiteko. 2024an Nafarroan 13% handitu da energia berriztagarrien bidezko elektrizitate ekoizpena. Gobernuak 750.000 eurorainoko laguntzak emango dizkie 35 urtetik beherakoei 5.000 biztanletik beherako herrietan etxebizitza bat erosteko. Nafarroko lehendakariak bere gobernuak biktima errepublikarren memoriarekin duen konpromisoa berretsi du. Nafarroak eta estatuak akordioa sinatu dute AP 78ko Nafarroko zatia foru komunitateari eskualdatzeko. Sarbil defendat ezagun lelopean 100 lagun elkartu dira Etxaurin proiektu fotovoltaikoa errefusatzeko. Arnas birusen intzidentziak gora egiten jarraitzen du Nafarroan, bereziki gripeak eta horrekin batera foru erkidego osoko larrialdietako zentroetan, ospitalekoetan zein ospitalez kanpokoetan jende etortzeak, presio asistentzial horri aurre egiteko eta paziente guztien arreta hobetzeko, abenduaren 15etik aintzinera arreta jarraituko 3. gune bat zabaldua dago Iruñan, Ermitagainako osasun zentroan. Puntu hori urtarrilaren 2 arte egongo da zabalik lanegun guztietan arratsaldeko 4etatik 8etara. Arreta hori Iruñeko ospitalez kanpoko ohiko larrialdi zentroei, San Martini eta Bustintxurikoari lotzen zaie eta ohiko ordutegiari eusten diote. 3. puntu horretan arnasketa prozesu akutuak, gastrointestinalak eta gernu prozesuak dituzten erabiltzaile guztiak artatuko dira eta Nafarroko Unibertsitate Ospitalarekin lankidetzan alderantzizko triajetik eratorritako pazientei lagunduko zaie. Sistema horren bidez, larrialdietara joaten diren 18 eta 50 urte bitarteko pazienteak arnas sintoma arinekin, arrisku faktorerik gabe eta alarma daturik gabe, triajean lehentasun txikia badute eta beren ekimenez, hau da, deribazio bolanterik gabe, ospitalez kanpoko larrialdietako zentroetara bideratuko dira. Mikel Irujo Industria eta Enpresen Transizio Ekologiko eta Digitalerako Kontseilariak, Garbine Basterra, Transizio Energetiko eta Digitalerako Enpresa, ekintzailetzako zuzendari nagusiak eta Esperantza Aristu, Nafarroko Gobernuko Transizio Energetikoaren zerbitzuko zuzendariak, Nafarroko 2024ko balantze energetikoa aurkeztu dute. Energia transiziorako zerbitzuak urtero egiten duen txosten bat non foru komunitateko energia iturrien, konsumoaren eta ekoizpenaren banaketa aztertzen den. Energia balantzean lortutako datuen bidez, energia nola ekoizten, eraldatzen eta erabiltzen den jakin daiteke, politika publikoak, inbertsioak edo garapen teknologikoak hobeto planifikatzeko. 2024 urteko ondorio nagusien artean argindar berriztagarrien sorkuntza nabarmetzen da 2023an 158 izatetik 2024an 168 izatera igaro baita, eolikoaren eta fotovoltaikoaren hazkundeari esker. Kontseilariak bere hitzaldian nabarmendu duenez, Nafarroa transizio energetikoan erreferente gisa kokatzen da, energia eolikoaren joera eta eguzki fotovoltaikoaren hazkunde iraunkorra sendotzen ditu eskualdeko sistema elektrikoaren zutabe gisa. Hala ere, erronka argiak ditugu aurrean komunitate gisa. Konsumoren elektrifikazioa, mugikortasun elektrikoa, deskarbonizazio industriala eta horretarako azpiegitura elektrikoa indartzea produkzio eta konsumoa lotzen dituen ezinbesteko elementua. Gaztei etxe bizitza bat erosten laguntzeko Nafarroko Gobernuak 755.628 euro inbertitu ditu 2025an. 35 urtetik beherakoentzako diru laguntzan, 5.000 biztanle arteko herrietan etxe bizitza bat erosteko. Nabarmentzekoa da etxe bizitzako, gazteriako eta migrazio politiketako departamentuak ematen duen diru laguntza aurten 63 personak jaso dutena. 2025an emandako diru laguntzen zenbatekoa 2.800 eurotik 25.280 eurora bitartekoa izan da eta finantzaketa malgua eta kasu bakoitzari egokitua da. Onuradunek 22 eta 33 urte bitartean dituzte eta onuradunen batez besteko adina 29 urtekoa da.
Horrek erakusten du laguntza horiek gazteei laguntzeko tresna eraginkorra direla, bizitza autonomoa garatzeko funtsezko etapa batean. Eskatzaileen diru sarreren ikuspegitik urtean 17.000 euro eta 42.000 euro artekoak dira eta funtsezko gauza bada onuradunetako batek ere ez duela etxe bizitzarik izan azken 5 urteetan. Bestalde, 2025an emandako laguntzak hainbat espektro geografikotan banatzen dira eta Nafarroko lurralde osoako hainbat herri hartzen dituztela nola Arantza, Azagra, Marsilla, Milagro, Ziordia, Ardanaz, Deizaga, Marcilla, Santa Kara, Viana, Lodosa eta Mendabia. Nafarroko lehendakariak berretsi egin du foru gobernuak eta bere gobernuak 1926ko kolpe militarraren ondoren Nafarroan exekututako biktimekin duten konpromisoa. Hala egin du pasaden ostiralean Martillan, Espainiako irrati telebistak ekoitzitako A Flor de Tierra dokumentalaren aurre estrenaldi ekitaldian. Bertan defendatu du Nafarroko gobernua elkarte mugimenduaren aliatua dela, biktima errepublikanoen memoria, egia, justizia eta erreparaziorako duten eskubidea eta berriro ez gertatzeko bermeak ezartzeko aldarrikapenean. A Flor de Tierra ekoizpenak 1978tik 1980 bitartean diktadorea hil ondoren Nafarroko Errioxako eta Zaragozako hainbat hobitan biktimen senidek eta bizilagunek egindako desobiratze goiztiarrak jorratzen ditu. Zehazki dokumental hontako protagonista Josefina Campos, Lucia Moreno, Felipe Martín, Roldán Jimeno, Amelia Resano eta Benito Salvatierra dira, herriberako bizilagunak. Dokumentala aurkeztu eta proiektatu ondoren, Angela Gallardo, irrati telebistako eduki informatiboen bideo eta audio digitaleko arduradunak moderatutako solasaldi bat ere eginda. Bertan, dokumentalaren protagonistetako bik parte hartu dute Amelia eta Josefina, Cristina Domaika kazetariarekin eta David Sieira errealizadorearekin batera. Lehendakariak bere hitzaldian ibilbide bat egin du erkidegoan biktimak hobitik ateratzeko egindako lanen bilakaerari buruz. 1978tik 1980 bitartean, biktimen familiek exhumazio ugari egin zituzten Nafarroko hainbat herritan eta 2.000 gorpu baino gehiago berreskuratu zituzten. Azaldu du, memoriaren bide horren lehen etapa, 1980an geldiarazi zela zehaztu aurretik. Isiltasunaren eta erakundeen babes faltaren ondorioz. Nafarroko Foru Komunitateko eta Estatuko Administrazioek sinatu dute AP 78ko Nafarroko zatia Foru Komunitatera eskualdatzeko akordioa. Ministro Kontseiluak laster onetsiko du erabaki hori Estatuko aldizkari ofizialean eta Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratzeko. Horrela, Foru Komunitateak bere gain hartuko ditu Foru Komunitatearen lurraldetik igarotzen diren AP 78 Bilbo-Zaragoza autobideko zatien titulartasuna eta horri lotutako funtzio eta zerbitzuen titulartasunak. Akordio atzo arratsaldean lortu dute Iruñan transferentzien batzordearen batzorde mistoak egindako bileran. Ángel Víctor Torres, lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak eta Felix Taberna, presidente orde eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilaria izan dire bilararen buru. Gaur egun Nafarroko gobernuan Nafarrotik igarotzen den bide sare osoaren titulara da AP 78 izan ezik. Estatuko errepide sarearen parte baita. 39,5 kilometroko ibilbidea da gogoratu behar da, Nafarroko eta Estatuko Foru Komunitateko administrazioek martxoan zigilatu zutela, Nafarroak 60 urteren ondoren trafikoren eskumen osoa berreskuratzeko akordioa. Horretarako beharrezkoa izan zen Nafarroko Foru eraintza berrezarri eta hobetzeari buruzko lege organikoa aldatzea. Sarbil defenda dezagun lelopean 100 lagun elkartu ziren Etxaurin proiektu fotovoltaikoa errefusatzeko.
proiektu ez dela interes orokorrekoa eta babes bereziko gune natural batean kokatuko dela salatu dute manifestariek. Etxauriko alkatearen aurkako izandako erasoetaz desmarkatu da Cabezón de Etxauri bizirik kolektiboa.